Zein gozota eder den anaiok elkartu, eta denok batera jainkoak goratu. Gora bihotzak eta guztiok egin kantu, jainkoak berezut salbatuko gaitu. Zein gozota eder den anaiok elkartu, eta denok batera jainkoak Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, igande honetan Espiritu Santuaren jaia ospatuko dugu, egun handia, Elizarentzat, geuretzat, eta jarri gaitezen ja asteazken honetan ari begira. Jangoikoari erreguka, geuregan etorri dadila Espiritu Santua. Eska zaiogun geure bizitzako Espiritu Santua. Jangoikoaren arteko eta semearen arteko maitasun eta batasuna. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, egizu zeure Eliza, Espiritu Santuak bildua, bizi dadila bihotz guztiz zurekiko zaletasunean, eta borondate garpiz bat egina. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, Paulok esan zien Efesoko Eliza arduradunei, zaindu zeuen burua artalde osoa, zaindu zeuen burua eta artalde osoa, honen zaindari jarri baizaituzte Espiritu Santuak. Larra ezazue jainkoaren Eliza, ark bere semearen odolaz eskuratu zuena. Badakit ni joatean, artaldeari barkatuko ez dioten otso amorratuak sartuko direla zuen artera. Zuen artetik ere aterako dira batzuk, irakatsi okerrak emanez, ikasleak beren ondoren eraman naiz. Zaudete erne bada, eta izan gogoan, 3 urtez gau eta egun aspergabe ari izan naizela, negar malkoz zuetako bakoitzari aholkuak ematen. Orain jainkoaren eskuetan eta haren onginaizko hitzaren babesean uzten zaituztet. Ark badu ahalmen Eliza elkartea eraikitzeko eta sagaratu guztiei oinordekotza emateko. Ez dut inoren zilar urrerik edo jantzirik irrikatu izan. Ongi dakizue esku hauek irabazi dutela niretzat eta nirekin direnentzat beharrezko guztia. Orotan irakatsi izan dizuet, horrela lan eginez lagundu behar zaiela behartsuei, Jesus jaunaren hitzaiek gogoratuz. Zorion handiagoa du emateak hartzeak baino. Hitzaldia bukaturik, belauniko jarri eta otoitz egin zuen beste guztiekin batean. Denak negarrari eman zioten eta Paulori lepotik helduta
musu ematen zioten. Nahigaberik handiena ez zuela gehiago ikusiko esateak eman zien. Gero, ontziraino lagundu zieten. Lagundu zioten. Jaunak esana. Munduko erreinuok kanta jainkoari. Agertu ene jainko zeure indarra, indartu hoi jainko gure ahalmen, gure alde egin duzuna. Jerusalemen dagoen zeure tenplutik, erregeek opariak ekartzen dizkizute. Munduko erreinuok kanta jainkoari. Munduko erreinuok kanta jainkoari, jo soinua jaunari zeruetan, antzinako zeruetan zaldiz doanari. Ara, oihu egindu bere ahotsez, bere ahots indartsuaz, aitortu jainkoaren indarra. Munduko erreinuok kanta jainkoari, haren ospea Israelen gain dago, haren indarra odeiak baino gorago, bedeinkatua jainkoa. Munduko erreinuok kanta jainkoari. Aleluia, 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 aleluia. Zure hitza da egia jauna, zagara gaitzazu egiaren bidez. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoitz. Aita santu horrek, zaindu itzazu zeure almena zeuk eman dizkidazunok, bat izan daitezen gu geu, bat geran bezala. Hauekin izan naizen bitartean, ni zaindu ditut zeure izenean eman dizkidazunok. Hauen ardura izan dut eta ez da bat ere galdu. Galdu behar zuena baizik. Horrela, liburu santuek dioena bete da. Orain ordea, zugana noa. Oraindik munduan nengoela esaten dut hau guztia, nire posa berarengan izan daitezen, eta bete-betean izan dezaten. Zure hitza eman diet nik, baina munduak gorroto die, mundukoak ez direlako. Ni ere mundukoa ez naizen bezala. Ez dizut eskatzen hauek mundutik ateratzeko, geiztoagandik gordetzeko baizik. Ez dira mundukoak, ni ere mundukoa ez naizen bezala. Zagara itzazu egiaren bidez, zeure hitza da egia. Ni mundura bidali ninduzun bezala, nik ere mundura bidali ditut. Eta hauen gandik, zagaratzen dizut neure burua. Hauek ere zagara ditzazun egiaren bidez. Jaunak esana? Ez dira mundukoak, ni ere mundukoa ez naizen bezala. Esaten du Jesusek gaurko evangelioa. Ez dira, ez gara
mundukoak. Kristauak hartzen baldin baditugu, eta konparaketa batean azten baldin bagea kristauak ez direnakin, ez dakit nik zer desberdintasunik dagoen. Alde batetik, leku berdinetara jute gera, taberna eta afaltzea leku berdinetara jute gea, erosketak leku berdinean egiten ditugu, lana ere berdin-berdin egiten dugu, jantzi ere igualtxo egiten dugu, eta abar, ez? Dana berdin egiten dugu. Orduan, hau ikusita ze galdera bat sortzen da. Mundukoak ez direnak eta mundukoak direnak zertaz desberdintzen dira? Eta desberdintzen dira gauz batetan. Eta gauz oso importantea da. Barrua. Barruan ez balima gara desberdintzen, dana berdina gara. Danak berdinak. Demagun, orain, Eukaristia eta gero, zerbait erostera jute zeatela supermerkatu batera, eta erosten dituzuela alde batetik patata zorro bat, eta beste aldetik, zagar zorro bat, zagarrak ditun zorro bat, ez da ikusten zer dagoen barruan, eta txermen zorro bat. Irikitzen dituzu, edo irikitzen ditugu txermenak dituen poltsa hori eta txermenak topatzen ditugu. Eta oso ondo dao. Hartzen dugu zagarrak duen poltsa, irikitzen ditugu eta txermenak topatzen ditugu barruan, ze desberdintasun dao. Bat esaten du txermenak ditula eta txermenak ditu, eta besteak zagarrak dituela eta txermenak ditu. Orduan, bat gauz bat esaten du eta bestea, baina barruti berdina dira. Eta askotan guri ere berdina pasatze zaigu. Ez gerala desberdintzen. Eta kristauok sartuta daukagu hori bestion gure anai-arreban bezala bizi berra daukagula. Eta bizi bai, baina barrutik ez gera berdinak. Produkto desberdin bagea. Eta hori argi euki berra daukagu. Elizai egin dezaiok egun hautsik gauzik txarrena da gu mundukoak izatea. Porque gu mundukoak garenean esaten dugu, Eliza mundukoa izan behar du, Eliza aktualizatu egin behar du, Eliza munduari jarraitu behar diogu. Claro, zer esango dezu ba? Ze desberdintasun dago nire bizitzan besteekin. Somos del mundo, claro que somos del mundo, pero Jesucristo no nos ha hecho para el mundo. Tenemos que vivir aquí. Y muchas veces nuestra tentación es preguntarnos qué diferencia hay entre el que no cree y el que cree. Y siempre nuestra respuesta de los cristianos: viven mucho mejor. Es que pueden hacer todo lo que yo no puedo hacer. Pues deja la vida que llevas y vete a la otra vida, si nadie te agarra del cuello. Eres libre. Porque pensamos que la religión es algo privativo,
Y no nos damos cuenta que la religión es el trampolín que nos impulsa hacia Dios. Ninguno, ni nadie, por muy Superman que pueda ser en la vida, no puede relacionarse con Dios sin una religión. Eso es mentira. No se puede. Porque lo que conocemos hoy de Dios, lo que conocemos hoy de Jesucristo, lo que nosotros nos podemos relacionar hoy con Dios, es por la religión. Por todos los hombres y mujeres que han habido en la religión y han dejado sus aportaciones y hoy las gustamos hoy día. Por lo tanto, es bueno que nosotros interiormente nos sepamos en esta casa, en esta iglesia, como libres. Porque la iglesia, cuando nos marca un camino para el encuentro del Señor, es un camino de libertad. Si yo quiero ir a Barcelona, puedo ir por el camino trazado o por el sendero que todavía no está abierto. Puedo ir. Y a veces anhelamos el sendero que no está abierto. Pues vete, si no vas a llegar muy tarde, muy lejos. Bendito sea Dios que llevamos esta herencia de la Iglesia, ¿no? Y esto nos hace ver que hemos heredado una cosa que no nos corresponde, ¿no? Y nos hace ver que tenemos que estar mirando para arriba, mirando en armonía con ese Dios que nos ama y en gratitud con ese Dios que se da por nosotros. Aitzetik zaindu gaitzala aitari eskatu zion Jesukristoren izenean egin ditzagun eskariak. Eliz elkartearen ardurak direnek zaindu dezatela Jesusen odola zerositako elkartea. San Paulo eskatuk bezala, maitasunez, bihotz zabaltasunez eta arreta osoz, eska dezaiogun jaunari. Gaixoak eta ezinduak zaintzen, aterperi gabaikoi laguntzen, umezurtzak eta bakarri daudenak etxean hartzen dituztenek, izan dezatela jauna bera isilean zerbitzatzearen posakona, eska dezaiogun jaunari. Munduaren erdian, gizartearen erdian, bizi garen kristauok, munduko pentsakeraz kutsatu gabe, izan gaitezela beti jangoikoaren salbamen asmoaren testigu, eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorenaren edari. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, zeure nahi betez egiten dizugun sakrifizioa, eta zu goresteko ospatzen dugun eukaristionen bidez, eramazu gugan bere betera zeure salbamenak dakarren santutasuna, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jauna handi hori beti gorestea. Baina pos handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskua hila eta eskaina izen den aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta geure alde otoitz egiten zeure ondoan. Ura da opari bildotxa,
gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta inguru guztiek ere, horregatik dute beti eta beti zeure aintzaren gorezpena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak bete iranka, Zure bizitak, Osana, zeru goienetan, bedenkatuga jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu gehardeuek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zehoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak zikuarrengo guztiek betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean goreztzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta ezagun, gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigozu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazutziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pake agurgunotan zure errokiari esker,
bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan sendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, erreg bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, arruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, arruki jauna. Entzen duzu munduko pekatua, emaiozu pakea. Onamen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Azken afari ezkero jauna, gure jaunari agindu gozoz lotu ginduzun, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara bat egiten den antzera. Batasun honek eskatutzen du, animak ere bat egin, buru bihotzez bizi gaitezen, bat egin ikan zurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izan ez gure atsegin, zu jarritako maite legean, ez genuke nahi utzegin. Etxaiak bere tentaldietan, ez du inolaz etxiko, eragozpenak kendu izkiguzu, guk ez zaitugu utziko. Batasun honek iran bezala, gure bizitza guztiko, azken orduan sartu artean, zure etxean betiko. Egin dezagun otoitz. Sakramentu honetan parte hartzeak jauna, bete gaitzala zeure graziaz, eta bere indarrak garbiturik, bai egin gaitzala etengabe doain haundi hauek hartzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedein kazitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Momentu bat esan dugu, datorren igandean, Pentekoste seguna eukiko dugu, eskatzen dizuet, favorez, otoitzean eukidezazuela amengo parrokiko bi zenide. Sendotza hartuko dute, aurreko astean jaunartu zuen Azier eta Leire ere.
otoitza egin bere alde, behaien alde, hartu dezatela Espiritu Santua, eta Espiritu Santua gida dezatela behaien bizitza. Maria, egituzulago, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitarte Jesus, ikusi dezagun. Aingeruzko lirio, estimagarria, usaingo kolore, zerotik etxia, gorde gaitzazu ama, guztiz maitatia, ez dezagun zikindu, onbide garbia, ez dezagun zikindu, onbide garbia. Ama maite Maria, egi gozolagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Ezkerrik asko etorri zaten guztioi zaindu zaitezte eta jauna lagun biharra elkar ikusten dugu, arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.